ber, zer moduz duan? Hori da, zatitxoa ere bai, beste loop bat izan daitekena, baina eske ez zaigu gustatzen ere ez da. Orduan joango gara aurrerago. Hori adibidez gustatzen zaigu, zeren sekuentzia osoak dira eta ezberdinak. Segundu gutxitan sekuentzia ezberdina daude. Bueno, hori gustatzen zaigu orduan. Hori zatikatzen dugu urrengo botoiekin. F5, edit jartzen duen lekuan, F5 ematen diogu, eta aterako zaigu discard section downhit wheel discard. Egiten duena da. Beltzez dagoena aukeratuta mantendu egiten du eta txuriz dagoen guztia ezabatu. Duiteri emango diogu noski horretarako F5 berriro. Eta egin digu loop perfektua. Zatikatu digu eta gu nahi genuena lortu dugu. Hori da. Honekin, egingo duguna orain, da. Zati guztiak rodajetan egin. Osea, bomboa, kolpe bat, sample bat. Kutxa, beste sample bat. Charleston edo Charles, hi-hats eta alako gauzak, baita ere, sample independienteetan sortuko ditugu. Zertarako, sample bakoitza, botoi bakoitzean joateko eta horrelan, akaia, bateria edo erritmo kutxa bat bihurtzeko. Orduan, erritmoarekin egingo duguna hauxe da. Guk gure kaxara egiteko beste erritmo bat. Horretarako, zonera jungo gara, F3, eta F3 aterako zaigu beste editore hau, non emango digun aukera, zatiz zati entzuteko. Baina gu ez dugu behar entzun, zen nahi duguna da makinak ere bai bere lana egitea. Gu alper xamarra gaude gaur, orduan makinak egingo gaitu pixka bat deskubrimendu hori. Gero guk zati horiek perfekzionatzeko edo hobetzeko. Orduan, horretarako makina automatikoki lan egiteko editeri emango diogu, eta editorren barnean slice sound jartzen duen erraminta horretan arituko gara. Nik normalean dena dagoen bezala uzten dut eta ematen diot dueteri. Eta orain entzungo duzue zer egin duen makinak. Jungo gara main screenera berriro, eta hemen Shift programera joango gara, hemengo botoiak ongi entzuteko nola joaten diren. Hamasei botoietan soinu bat dago. Eta hori dena erritmo bat sampleatzen egin dugu. Orduan, zati guztiak daude pixka bat gure gustokoak ez direnak, ez? Orduan, gu nahi dugu bombo bat, benetako bomboa, ez? Orduan, horretarako aukeratu beharko dugu drum, lehenengoa, eta hemen adibidez, jotzen dugunean izena aldatu egingo da. Samplea hor dagoelako, lehenengo samplea. Bigarrena beste zenbaki bat. Hirugarrena beste bat. Eta abar luze bat. Orduan, honekin egingo duguna da, bat aukeratu,
Hor adibidez, bonbo bat dago, eta hori aukeratuko dugu. Horretarako botoiari eman, nahi dugun soinua aukeratzen dugulako, eta gero Shift trimera joan, eta automatikoki bonboa agertuko zaigu. Prozedura berdina aukeraketa egiteko, hori beti berdin. Badakizue, Shift eta Note Variation Fader izeneko palanka hau aukera ematen digula azkarrago mugitzeko. Adibidez, hau izan daiteke bonbo bat. Berriro joaten gara Shift Program, Drum bat, eta hurrengo samplea, adibidez Charleston bat, edo Charles Hi-Hat, berriro berdin. Bueno, aukeratu ditugu zatitxo batzuk erritmo bat sortzeko, eta orain sekuentziadora joango gara, eta nalengo trakean egingo dugu erritmo bat, bonboa eta kutxarekin. Horretarako main screenera joango gara, jaitsiko gara kurtsore txuriarekin, jarriko dugun helengo BPM-ak, ni normalean 84, 82, 83, BPM-etan lantzen dut, baina bueno, 82rekin egingo dugu, eta hemen joango garaia konposizioa grabatzen. Hemen gure helengo track edo pista sortuko dugu bonbo bat eta kutxa batekin. Hau eta hau. Horiek izango dira erabiliko ditugunak. 2 botoi bakarrik. 2. Beno, ez zaigu gustatu erritmo hau, beste pauso bat atzerago emango diogu Windowsek botoiarekin, berriro errepikatzeko. Hau gustatzen zaigu, oso basikoa da eta garbi-garbia gelditzen da eta, bueno, gutxi gora bera, hurrengo pista batean Charles bat sartzeko bikain geratuko zaigu. Orduan, momentu hontan Charlesarekin joango gara, hemen daukagu adibidez, egin duguna hasieran, bigarren botoi hau. Orduan, neurtuta daukagu eta erritmoa beste pista batean sortzen dugu, Charlesarekin bakarrik, baina beste guztia entzuten aldi berean, noski, erritmoa sortzen ari bai gara. Eta hau, egingo dugu, pista guztiekin, elementu bakoitza nahi baldin badugu independienteki musikaz ondo atera soinuarekin, eta gainera, garbitasun pixka batekin hor mantendu, beti pista independienteetan egitea komeni da. Nik egingo dudana orain, Charlesa grabatzea, erritmo guztiarekin batera. Hauxe da, nahi genuena.
Hau da, samplea, sampleatzea, eta gero lantzea erritmo bat zure kaxara. Sampleatu dugun erritmoarekin, beste erritmo bat sortu dugu. Soinu ezberdina, baina baita ere pertsonalizatu daitekena. Espero dugu zerbaitetarako lagundu izana bideo honekin, eta hurrengo tutorialetan zerbait hobeago azaltzeko aukerarekin etorriko gara. Mila esker, aio eta ongi izan.